Kaixo, ikusten duzuen gailu hau, elbarrekuntuetzako aulki baten simulazioa da. Aplikazioa sortu dugu App Inventorrekin elbarrituentzako mugikorrarekin aulkia erraz idatziko. Proiektuak 3 atal nagusi izan ditu. Konexion elektronikoak, muntaia mekanikoa eta aplikazioa sortzea. Lehenengo saiakeretan, mugikorraren azelerometroa erabili genuen aulkia kontrolatzeko. Spent 24 hours, I need more hours with you. Jendea agurtzerakoan, arazoak sortzen ziren. Horregaitik, behin betiko aplikazioan, geziak noranzkoekin jarri ditugu. Eta horrela, funtzionatzen du. Spent the weekend getting even. We spent the